Dear representative of the Spanish and Basque authorities, dear participants, let me first congratulate the Basque government for putting to the forefront the future of Eusko Jaurlaritzari eskerrak eman behar dizkiogu lanbide heziketan zentratzeagatik. Eta zer ez da hobea honi buruz hitz egiteko gizatasunean, teknologian eta inteligentzian fijatzea baino. Gizakien gan zentratu behar gara urbilpen hau egiteko. Pertsonak erdigunean egon behar dira pandemiatik hobetzeko eta transizio digitala aurrera eramateko. Datozen hamarkadetako aldaketak orain ari dira prestatzen. Tagutako bakoitzari eragoingo digu, berdin dio non egongoaren, lan merkatuan edo ez. Uste dugu, Europako 100 milioi pertsonak eguneratu egin beharko dituztela dakizkiten gauzak garapen teknologikoetara egokitzeko. Eta horrek eragingo du normaltasun berria. Eta hori dela eta hiru helburu nagusi ditugu eta helburu horietako bat da gizartearen 60%ak parte hartzea prestakuntza horretan. Eta nola egingo dugu? Ba, hasteko elkarlanean aritu beharra daukagu. Gure prestakuntzak hobetu behar ditugu industriako eremu guztietan hori lantzeko edo eskualde jakin batean hori lantzeko. Eta hainbat erakunde ari dira hor parte hartzen, beraz zorionek. Bigarren lekuan, premiak zein izango diren aurreikusi beharra daukagu. Eta hau da oinarria politikariek erabakiak hartzeko, hornitzaileek erabakiak hartzeko eta heldu guztiek parte hartzeko. Oraingo egoera honetan ikusi beharko dugu merkatua nola aldatuko den etorkizunean eta hori inoiz baino garrantzitsuagoa da. Eta bukatzeko, baina garrantzitsuena gutako bakoitza ahaldundu behar dugu eta horren inguruan batzordea bi ekimen jarri ditu abian, batetik nor bere kasa ikastea, bakoitzari finantza laguntza emango zaio prestakuntza jaso ahal izateko eta kontuan izan gabe zein den bere egoera. Eta bigarren ekimena hau da, mikrokredentzialekin lotuta dago eta hori enpresarientza da eta baita langileentzan ere. Bi ekimen hauek pertsona jartzen dute erdigunean hobekuntzan aurrera egiteko. Eta helburua bakarra da, helburu nagusi bat. Hau da, gero eta heldu gehiago jaso dezaten prestakuntza hori eta 60%-ra iritzea. Lanbide heziketak garrantzi handia izango du etorkizunera begira prestakuntza hori guztia jaso ahal izateko eta transizio ekologikoa eraman ahal izateko. Baina hala ere, lanbide heziketak premia handia ditu barruan eta kanpoan. Baina guztiok ditugu erronka orokorrak. Eta horregatik lan egin behar dugu elkarrekin erantzun politiko eraginkorrak lortu ahal izateko eta pertsonak ahalduntzeko. Bukatzeko esan nahi nizueke nire asmoa kongresu horrek erabateko arrakasta izatea dela. Eskerrik asko.